Eta duela segundo batzuk aipatu dugun moduan, orain, Okondo eta Aiarara begira jarriko gara, bueno, hor egonda, bueno, pasaren astean egon zen istripu bat, eta horrek nolabait aktibatu zuen aurretik zegoen arazo bat, eta horren inguruan hitz egiteko, Rebeka Molinekin gaude, zer moduz? Kaixo, egunon. Gutxi gora bera, Okondoko guraso taldearen inguruan, ez? Kokatuko Bai, zaitu. berez ez gara elkarte bat, ez gara alderdi politiko bat, hori, gara bai, lagun batzuk, familia batzuk elkartu garela, hori, konponbide bat Mhm. bilatzeko. Esandakoa, sinadura bilketa bilatu duzue, nola Hiru ganagoen, sei lau. hiru sei bat lau, errepidearen konponketa edo hobekuntza eh, aldarrikatzeko, zenbat sinadura batu dituzuen momentuz, gutxi gora bera. Oraintze bertan 1500 inguru izango ditugu, bai, Asko dira. bai, bueno, guretzat bai. Gutxi gora bera, 900 inguru izan dira estekaren bidez, Mhm, eta beste 600 idatzitakoak. mhm. Eta noiz, ez dakite helburu, kopuruaren aldetik helbururen bat zehaztu duzuen, edo ez, edo... A ber, ez dakigu zenbat behar diren aldundiak, bueno, kontuan izateko Mhm. edo entzuteko. Orduan, bueno, gure asmoa bakarrik da, gure ahotsa entzutea, gure kexa heltzea, eta bueno, pentsatu dugu epea iztea ekainaren amaieran, Mhm. gutxi gora bera. Bueno, ni hemen lehen sartu baino lehen aipatu dizut gainetik, baina bueno, gaur Arabako Foru Aldundiak bidali digu ohar bat, ohar horretan azaltzen dute gaur hain zuzen Jon Nogales egon dela Aiarako alkatearekin eta Okondoko alkatearekin, eta azaldu dietela nolabait uztailean lizitazioa aterako dutela proiektuaren idazketa egiteko, eta gero obrak hasiko direla, printzipioz euren kalkuluen arabera, 2027ko amaieran. Hor da, oraindik falta da urtebete baino gehiago, Bai, hasteko. Orduan, gauzak horrela, eta talde bat izanik ez dizuegu galdetuko horren inguruan, ze hitz egin beharko duzu horren, baina bai, sorpresa bat da, bai. bai. Galdetu nahi dizuegu, printzipioz non sinatu daitezke, eta ea ekintza publikoaren bat aurreikusi duzuen honi ere bultzada bat emateko edo. Bueno, ez, ekintza publikoa izan zen Arau Euskaraz, Mhm. justu asteburu horretan izan zelako, eta aprobetsatu genuen, baina egia esan, ez daukagu, ez daukagu eperik edo, osea, kaina amaitzea, errepikatu galdera, barkatu. Hori, ea ekintza publikoaren bat edo... Ekintza publikorik ez. Gure asmoa hori, partekatzen dugu, zabaltzen dugu esteka pixka bat WhatsAppetik, eta hori, Okondoko dendetan eta tabernetan badaude horriak, sinatzeko, eta bueno, azkenean gure artean, gure senide eta lagun artean, hasi gara partekatzen, eta bai, bueno, helburua hori, ez daukagu helburu zehatz bat, orduan, ba, Mairatzea, ez? Arazoa apur bat mahai gainean jartzea edo. hori da, bai, entzutea, gure hautsa entzutea, eta familiaren, hori, kexa Kezkak edo, entzutea, bai. sin más. Eta gero, claro, 1500 sinadura asko dira, aintzatatu da, Okondon abiatu duzuela, Bai. Okondon, sinadura kopuru izugarria da. Zer nolako, suposatzen dut, harrera oso ona izan dela, baina nola harrapatu zaitu, edo, bueno, edo talde, nola harrapatu du taldeak harrera honek, ze uste baino hobea. Bai, a ber, harrera ona izan da, ze hori, aprobetsatu genuen bai Araba Euskaraz eta hori, eta, bueno, nahiko arrakastatsua izan zen. Jendearekin, hori, hitz egitean eta hori bai, ikusi genuen, jendea istripuaren berria bazutela, eta ezagutzen zen, egon ginen hitz egiten adibidez, hori, errepide horretan ibiltzen diren jende ezberdinarekin. Txirrindulariak hortik ibiltzen direla, edo kamioilariak bai, jo eske kamioiarekin joaten naiz eta ez dago lekurik, bueno, bai jendearekin hitz egiten. Mhm. Eta hori, eta bai familien artean, eta hori, giro oso polita, eta bai, arrakastatsua. Eta aipatu duzu istripuarena. Berez, nola
Istripua izan da nolabait azkenengo tanta, ez? Zuen ekimena abiatzeko. Azalduko diguzu apur bat ze gertatu zen eta nola bizi izan zenuten gertatutakoa. Bai, bueno, a ber, istripua larria izan ez arren, bai guretzako izan zen abisu bat, ezta? Hemen zeo zer egin behar dugu, mugitu behar gara, elkartu behar gara, bueno, zorigaitza saiesteko. Eta, bueno, a ber, umeek eta familiek kriston susto hartu genuen, umeak oraindik batzuk badituzte ubeldurak eta markak, a ber, ez da larria izan, sortez, baina hori, bai izan zela, kriston sustoa. Eta egia esan, istripua, errepide honetan gertatzen den, maiz gertatzen den antzekoa izan zen. Ze, bihurgune bat hartu eta gero, aurrez aurre topatzen duzu kamioi bat, pisu handikoa, eta ez daukazu lekua aldentzeko. Orduan ez dago bazter biderik, bueno, edo iraulita geratu zen, kasu honetan autobusa, eta sorte hor zeudela zuhaitzak eta eta hor geratu zela. Mhm. Eta aipatu duzu, ez? Aurretik ja kezka hau zenutela, ez? Bai, a ber, badakigu non bizi garen, badakigu errepidea, bueno, topatu aldugula animaliren bat, traktoren bat, ezta, baina hori, tamaina handiko ibilgailuak hortik pasatzea, ez dugu lertzen, badakigu dela Bizkaiko Aldundiak ipini duelako nola ditzen dira, Bai, bidesariak bidesari batzuk jarri ditu hori gora da, eta kameren bitartez, ezta? hori da, eta saiesteko batortzen dira kamioiak, hori, laudio zeharkatzen dute, laudio kondo zuhatza, eta hori, kamioi horiek ez ziren hor egon behar, eta, bueno, errepidea gero eta okerrago dago, bueno, arazoak sortzen dira, eta bebai, hori, ez bada hau, bebai eskolako autobusa bebai askotan, gertatzen zaiguna da, kamioi bat geratu dela zeharkatuta, edo kotxe bat dagoela talka egin dutela, eta, karo, hori kendu arte, erretiratu arte, errepidea mozten da, autobusak desbideratu behar dituzte, kriston eragozpenak sortzen, atzerapenak, bueno, betiko arazoak, eta badakigu hori udalek eta alderdi politikoek egin dituztela orain dela asko, reklamazioak esak badakigu, ezagutzen ditugu, baina, bueno, hau da gure adingabeak babesteko pixka bat, hori, gure ekimena. Eta gero aipatu, bueno, hor aipatu duzu, ez, aurretik egin direla, bueno, aldarrikapenak hori konpontzeko, eta hor nolabait bazegoen irizpide ezberdina Okondoko eta Aiarako udalaren artean, ze Okondok nolabait lehenesten du eraginkortasuna eta Aiarako udalak azpimarratu du ere, ezin dela errepide osoa zabaldu, pues baserri asko daudelako hor inguruan, abiadura ez handitzeko eta bar, eta zuek ere eragin eremu ezberdinetatik bideratu nahi duzue zuen ekarpena, ez? Ez bakarrik Hori da. bidea zabaltzea, baizik eta hausnarketa apur bat handiagoa egitea, ez? Bai, a ber, gu berez, hemen argitu nahi dugu, lehenengo gauza, ez garela teknikariak, ez gara adituak, ez dakigu errepiden, hori, teknizismoak eta, orduan guk eskatzen duguna da, hori ez da, etortzea, adituak etortzea, edo aztertzea pixka bat zein den arazoa zegu, berez ez dakigu, ikusten dugu, sortzen direla abiaduraren inguruan, eta bai kamioien inguruan dela, direla arazo nagusienak, baina ez dakigu murriztu behar den abiadura, edo radararen bat, edo ez dakit, diru sari bat bidesariak ordaintzeko, edo ez dakigu, konponbide asko daudela badakigu, baina ez dakigu zein den zuzenoa, edo hori ez dakigu. Orduan, argitu nahi dugu bai, ez ditugula gatazkak sortu nahi, ez dugu inor kaltetu nahi, ez da bizilagunak, ez da langileak, ze kamioiak hortik pasatzen dira, pasatu behar diren kamioiak, hor lan egiten dituzten, hori egurra, zuhaitza jeisten eta hori badakigu, egon behar direla, eta ez ditugu kaltetu nahi. Baina pixka bat aztertzea zein den arazoa eta konponbide bat bilatzea behintzat.
Erto, Rebeka, mila esker, egin dizugu elkarrizketa, baina guk ere eman behar izan dizugu horren berri, ez dakigu zeintzuk izango diren zuen hurrengo urratsak, baina bueno, uste dugu garrantzitsua zela hemen mahai gainean jartzea, e, aldundiaren oharra heldu edo ez, ba, mugitu zaretela, egon zaretela ara euskarazen, 1500 sinadura bildu dituzuela, eta Mhm. bueno, ba, denbora gutxien lan handia egin duzuela, orduan ere hori balioan jarri nahi genuen. Hortaz, mil esker gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Eta laster hitz egingo dugu, ea nola doan prozesua. Ikusi behar dugu zein den proposamen. Mhm. Eta, bueno, ba, gure ikuslei gogoratzea, ba, hurrengo astean oso oker ez bagaude dela denboraldi honetako azken saioa, bitartean badakizue aste honetan eta uda osoan badakazuela aiaraldea.eus bizitatzeko aukera, hor daukazula agenda, unean uneko albisteak, adibidez, ba, Arabako Foru Aldundiko aipatutako harra, eta besterik gabe, ba, eskualdeko albisteen jarraipena hor duzuela. Besterik gabe, ondo pasa, asko hidratatu asteburu honetan eta hurrengo aste arte.